Ba oso denboraldi polita izan da, luzea, ondo egin ditugu gauzak, unero kirolari apur bat hobeagoa naiz, eta bueno, klasifikazio aldetik, mundialerako bidean, nahiko ondo egin ditut gauzak, domin batzuk lortu best, be, eta bueno, ba oso pozik egin dudan denboraldagatik. Fizikoki eta mentalki oso ondo aritu izan naiz denboraldi guztian, eta gogor heldu nahi nuen mundialera. Eta nik uste lortu egin dut bertara, oso fizikoki eta mentalki oso gogor heldu naiz mundialera, eta bueno, uste dut bertan ondo egin ditudala gauzak. Historikoa izan da zilar hori, ez du inork, ez du inoiz maiten ezean zilar bat lortu, eta guretzat oso importantea izan zen, nahi genuen domin bat lortu, azkenean zilarra lortu izan genuen, urrea oso gertu egon zen, eta baina bueno, zilarrarekin oso pozik gaude, zuk esan duzun moduan, historikoki egundokoa izan da, oso domin importantea izan da guretzat. Ba, niri asko gustatzen zait bakarkako txapelketan, niretzat beti izan da plus bat. Eta nahiko ondo aritu nintzen bertan, egia da denboraldi guztian oso ondo aritu naiz bakarkako txapelketan, orain entrenadore berri bat daukat, Gorka, eta berarekin oso ondo preparatu bindut banakako txapelketa. Ondo aritu nintzen, kompetizio aldetik ere ondo jokatu nuen, eta bueno, gelditu nintzen dominetik kanpo azken momentuan, zukorrearen aurka jolastu nuen partidu oso gogor bat, eta azkenean gutxi gaitik galdu egin nuen hori brontzezko zilar hori garaipena lortzea bertan. Baina oso ondoan ditu nintzen, oso pozik egin nuen nire lagan nagatik, eta orduan ondo sentitzen naiz. Parisen oso joku politak izango dira, denok espero dugu hori, eta bueno, pizkanaka, egunero entrenatzen jarraituko dugu, jokalari hobeagoa izatea horretarako lan egingo dut, eta daukagu urte bat erdi hori lortzeko, eta bueno, denok espero dugu bertan egotea, zen egunero apur bat jokalari hobeagoa uste dut naizela, eta bueno, gogor arituko gara, hori nire bigarren joko paralimpikoetara egoteko bertan.